Atxalde hon denoi, ongi etorria gorko udalbatzarrara eta hasi baino lehen bozkatu behar dugu puntua sartzeko urgentziazko puntu bat eta da jaietako egunekoa. Azkenean Eusko Jaurlaritzatik eskatu digute izendatzea zeintzuk dira jaietako egunak eta EPEA oso motza da, azkenean hilabete bat ematen digute eta abuztua dago erdian, hasi que urgentziaz jartzen dugu puntua eta ondo iruditzen bazaizue eta 9. puntua bezala sartuko genuke. Hau bozkatu behar dugu, orduan ez dakit ados haudete, bai, ados egin, bai, orduan puntu berri bat sartzeko urteko jaigunetan ari buruz, aldeko bozkak, hau batez, orduan sartuko dugu 9. puntu bezala. Ez azten gai zerrendarekin eta lehendabizi puntua beti bezala azkeneko aktan hartzea. Ez dakit zerbait ikusi dezue zuzentzeko, galdetzeko, Herme, PS, ez, euken ez da, agurtzen ez da, orduan nontzat ematen dugu, eta 2. puntura goaz. 2. puntuan dakagu alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Ez dakit zerbait galdetzeko, esateko puntu honetan, Herme, PS, ez, Bildu euken ez da, agurtzen ez da. Edozi momentutan, beti bezala, idazkarietan edo gurekin argitzeko zerbait edo galdetzeko zerbait badagoa, pres gaude. 3. puntuan, tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Ez dakit, puntu honetan, Herme, zerbait euken ez da, orduan berdina. Edozi momentutan galdetzeko, hemen gaude. 4. puntuan, alkaten oporren ordezkapenari buruzko dekretoren berri matea. Jakingo duzun bezala, nik hartuko ditut egun batzuk oporretan, eta izan datzea, eta berri matea hemen segunak eta bar. Ez dakit, zerbait argitzeko, galdetzeko puntu honetan, Herme, PS, ez, Bildu, ez da? Ez da, ez da. Eta 5. puntuarekin azten geha, eta 5. puntuan dako Urnietako udalaren berdintasunerako barne plana, lehendabizi barne plana, onartzea. Hau landu genuen barkatu herritargoan, azalduta dago, azkenean eduki behar dugu plan interno bat, barruko plan bat, berdintasuneko aldi buruz, orduan jorratu dugu hauek, adostuta dago bai langilearekin, sindikatuarekin, el representante de los trabajadores, lagundu digute enpresa espezialitutu bat, eta bar. Orduan nik uste dut azalduta dagoela, laeren hau da momentua azaltzeko bakoitzaren iritzia, así que Herme, PS zerbait esatzeko. No, solo que, estamos de acuerdo con el dictamen y también con el propio plan. Votaremos a favor. Eskerrik asko. Bildu, euken? Bai, gu atxalde hon denoi, abstenitu egin ginean batzordean, aipamen batzuk egin genitun parekidetasunaren eta emakume eta gizonezkoen arteko orekaren gainean, eta azaldu zenuten barne plan horretan, berdintasunerako barne plan hori helburu bikoitzarekin egin dela diozue aurkezpen horretan, ez? Lege esparruak ezarritako betebeharrak betetzeko eta erakundearen eguneroko jardunen ematen diren genero ezberdintasunak murrizteko eta desagerrarazteko. Plan hau 4 urtetarako egin dezute, 2026 eta 2029 diseinua horrela dago, eta diozuen bezala, prozesu parte hartzaile eta gardena oinarri hartuta egin dezute. Diagnostikoa galdetegi bat eginez, dokumentu hori duen luzeragatik ez da aurkeztu, etzaigu aurkeztu. Galdetegian 59 langiletikan 51 langilek parte hartu dute. 35 emakume direnean eta 24 gizonezko, 26 emakumek eta 15 gizonezkok erantzun dute galdetegi hori dokumentuak azaltzen duen bezala, ez? Bestalde entzuteguneak egin dituzue, entzutegune horietan 22 pertsonak
hartu omen dute parte 15 emakumek eta 7 gizonek. Berdintasun plana negoziatzeko helburua planaren diseinuan langileen partaidetza eta ordezkaritza bermatzea omen zen ikuspegi plurala eta adostua lortzeko. Noski partaidetza, baino ordezkaritza legeak berak aipatzen duen bezala ordezkaritza parekidea izan behar du, ez? Negoziazio batzordea osatzeko 50 langiletik gorako udaletxean ordezkaritza gehienez 6koa izango da alde bakoitzaren aldetik. Behin zenbat izango diren batzordean erabakita, udalaren ordezkaria zein izango den alkate dekretuz edo tokiko gobernu batzarretikan pasa beharko litzake. Hau egin da, gardentasuna. Negoziazioa batzordea osatu zenuten udal ordezkari batekin eta langile ordezkari batekin. Erabakigunea. Legeak ere dio, kanpoko aholkularitza erabili daitekeela. Daiteke gizarte aholkularitza erabili dezute. Gainera, 4 udal teknikarik parte hartu dute aditu eta aholkulari gisa. Hauek, negoziazio batzordean egon badira, ez dezute parekidetasuna bermatu. Herritargo batzordean galdera egin genuen, uztailaren 9an, ea zenbat bilera egin diren, eta gaur bidali diguzue, 2025an 6 bilera egin omen ziren, eta 2026an bilera bat. Bilera bakoitzean, akta egin beharra dago eta akta hori sinatuta egon behar du. Guk akta horiek orain eskatu egiten ditugu, ikusi nahi ditugulako, jakiteko bilera horietan zein egon diren, ze sinatuta egon behar dutelako. Azkenik, jarraipen batzorde bat sortu behar da eta dokumentu honetan jarraipena jekatek egingo duela jartzen du, bertan langileen ordezkaria eta berdintasun teknikaria egongo direlarik. Urrian 13ko 920/220 errege dekretuko 9. Artikuluan, 5. puntuan, argi eta garbi jartzen du, udal ordezkari eta langile ordezkarien parekidetasuna mantendu behar da emakume eta gizonezkoen oreka mantenduz. Eskerrik asko. Agurtzen EAJaren posizioan. Bai, kaixo atzaldeon. Gu pixkate harridura sartzen dugu euken zure agerraldia, barne berdintasun plana berme guztiekin eginda, langile guztiek onartuta, ordezkaritzak ondo eginda, aholkularitza ere enpresak kanpotikan egindako etorritako enpresak, aholkularitza enpresak parte hartu du, ez du inolako zuk aipatutako zakitarazoak edo ikusten barne berdintasun hau bideratu alizateko, eta ez dugu uste zuk esandako gauzak ez dakit nola esan, langile guztik onartutako plana dela, teknikariek, berdintasun teknikariak ere onartutako gauza dela, eta ez dakit zer esan, baina horridura zartzen dugu. Gurea aldeko bozka izango du noski, eta ondo ikusten dugu, eta beharrezkoa, barne berdintasun plana bat eukitzea, martxan jartzea, eta hori bai, jekatek egitea jarraipena plan honi, noski. Eskerrik asko. Hermes zure gehiagitzeko, euken berrentxan da. Bai, guk gure iritzia azaltzen dugu eta guretzako hau tramite hutsa bezala mantentzen da. Azaltzen da, axaleko lan bat eginaz 8 ekintza 4 urteetan
egiteko, eta nik egin dituten aipamenak 901/2020ko urriaren 13ko errege dekretuaren artikuluetatikan ateratako esaldiak edo dira, ez? Irakurri ditzazket 5. artikuloko lehenengo puntua, 3. puntua, 4. puntua, 5. puntua, 6. puntua, edo irakurri dezakete 8. artikuloko 2G puntua, edo 9. artikuloko 5. puntua. Eta hor, nik esandako hori, puntu horietan jartzen du, bai parekidetasuna, bai erabil daitekela kanpoko enpresa bat, daiteke erabili den bezala, nola sortu behar dan batzorde hori, eta batzorde hori nola osatu behar dan edo zenek osatu behar duten. Eta parekidea izan behar dala, eta parekidea izateaz gain emakumezko eta gizonezkoen arteko oreka bat mantendu behar dala. Ez da nik asmatutako ezer, baizik batzordean egindako aipamenen refuerzo bezala egiten ari geran ekarpena, ez? Gauzak nola egin diran, horregatikan galdera egin genuen, zenbat bilera egin diran, ze lehenengo sortu egin behar da, eta behin batzordea sortzen danean, batzordeko udal ordezkaria onartu behar da, o alkate dekretuz, edo tokiko gobernu batzarrean. Ez dakit, nahi pasa egin zait, eta alkate dekretuz onartu da, ordezkari bakarra egongo dala, hori adostu dalako, langileen ordezkariekin, nik horrez daukate zer esateko, hola izan balima da. Baino, horren atzetikan dauden artikuluak betetzearekin, bai jarraipenarekin, eta bai batzorde hortan egon diren ordezkariekin, ze kanpoko enpresa bat egon daiteke, hitz egiteko, baino ez bozka emateko. Bai, aholkuak eman ditzazke, nahi duen guztiak, baino bozkak bakarrikan dauzkate, bai udal ordezkariak eta bai langile ordezkariak. Aigea, berdintasun barne plan batetaz hitzeiten, ze berdintasun plana, 3. berdintasun plana, kasualidadez, 2021an egintzen eta 25ean amaitzen dana, hau da berdintasun plana udal osorako. Baina hau da udaleko barne plana, nun ordezkariek eta udal gobernuak, edo udalak, daukan berdin parekidetasun ordezkaritza. Eskerrik asko, bertan azerra gaitzeko. Ez, hori eukin niri bakarrik gelitzen zait esatea, daiteken lana edo, ez dakit, profesionaltasuna edo lana pixkat kolokan jartzen dezula, zalantzak jartzen dezula, eta berari pasako diogula zure dituzun zalantzak, enpresak berak zuri erantzunan izateko. Bai? Nik uste berri dagoela, bakoitzaren posizioa, idoi eso porta diktamina irakurtzen dezu. Horren bestez osoko bilkurari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehena, 2026-2029 epealdirako udalaren genero berdintasunerako lehenengo barne planaren onarpena, eta bigarrena, plana udalaren gardeltasun atarian argitaratzea. Aldeko bozkak? Kontra, abstentzioak? Eskerrik asko. Seigarren puntuaren dakagu beste ordenantza bat, kasu honetan telelanaren ordenantza hasierako onarpena. Hau ere landu da langilearekin eta eskartzen dugu hemen erreglamento bat edo kasu honetan ordenantza bat erregulatzeko telelana. Nik uste dut udaletxe guztiak honetan daude, batzuk badakateia, beste batzuk martxan daude, martxan jartzen ari dira eta guk orain ekartzen dugu. Hau ere landu genuen antolakuntzako batzordean, hala ere bakoitzaren posizioa nahi bezu ezaldu orain, horrea ez. Euken zerbait izateko puntu honetan? Bai, txostena batzordetikan ona zerbait aldatu da, edo aldaketarik egin da txostenean? Ez.
Bale, orduan, orain, onartu berri dezute berdintasun barne plana, gure abstentzioarekin, eta berdintasun barne planean, telelana egin dezaketen lanpostuen kopuruaz hitz egiten dezute, edo dago hemen behintzat idatzita, ez? Ze kopuru egin dezaken telelana. Bestalde orain, telelana egin dezaketen hoiena batzordean hitzein berri dugu, eta berdintasun planean aztertu beharreko gai bat mahai gainean jarri genuen batzordean, nun jardunaldia murriztua dutenek ez daukate eskubiderik telelana egiteko azaldu zenuten txosten horretan. Eta guk esan genuen, nahiz eta lanaldia murriztua izan, bere lana etxetik egin ahal badu, egiteko moduan egongo litzakela, ze azkenean berdintasun plana nun geldituko zaigu. Bueno, emango diotitza agurtzaneri bera azalduko duela, baina nik uste dut interpretazioa ez duzula ondo egiten. Bai, hori da euken teknikariak, kontortzariak esplikatu zizun olako langileek aldutela telelana egin, baldintza batzuen baitan, beste langile guztiek bezala, baino aldutela telelana egin. Osea, ez dakit, gainera berak azaldu zizun, eta ez dakit, iruditzen zait, berriz gaudela horrekin, baina hala eta guztiz. Hau hasierako onarpena da, langileekin eta langileen ordezkariekin onartuta dago, baina hasierako onarpena da, eta orain jende horren egongo da 30 lan egunez, 30 edo gehi, ez dakit. Orduan, ados ez bat zaude horrekin, edo zalantza baldin badazkatzu berriz horrekin, sartu zalantza eta argitua izango da, baina hori da, hasierako onarpena da. Osea, oraindik aldaketak egiteko bidean gaude. Eskerrik asko, Herbe, zerbait esateko bigarren txandan, euken bigarren txandan. Batzordeetara gaiak erabakita etortzen zaizkigu hitz egiteko noski daukagula, eta hitz egiten dugu, eta aipamena egin genuen, eta zuk esan dezun azalpen hori, ez zuen horrela eman, esan zuen, argi eta garbi jartzen du, lanaldi murriztua dakan horrek ez daukala telelana egiteko aukera. Hori horrela esan zuen, ze argi eta garbi jartzen du, 5 egunean egun bat. Eta beste aipamen bat egin genuna, 2 eguneko aukera hori mugitzea, baina hori bai azalduzun, baina lanaldi murriztuarena argi eta garbi jartzen zuen ezintzula. Eta horregatikan berdintasun planean telelana azaltzen denez eta berdintasunari begira, ahal baldin badu telelana egin, bere lanaldiak ez duze ikusirik horrekin. Gero, proportzionala izango dan ez dan izango, egun bat egin baldin badezake langile batek, lanaldia naiz murriztua izan, etxetik lan berdina egin badezake, gure ustez, berdintasunaren ikuspegitik egin ahalko luke. Eta horrela baldin bada esaten dezuten bezala, orduan ez da arazorik izango. Nik uste dut, ez dut bultatu, ez dut esalduko berrit, baina nik uste dut ez dela zuk esaten duzun bezala, baizik eta pertsona bat murriztuta da badaka bere lan, jornada laboral, azkenean bai eskatu dezake zea telelana, baizik eta proporcionalki con su reducción de jornada. Baina nik uste dut interpretazio okerrak egiten ari zarela. Hala ere, agurtzen ezan du bezala, hau hasten da, revisio bat egingo dugu, baina hori, onarpena egingo dugu, hasierako onarpena, eta bitartean azalduko dugu berriz, edo argituko dugu, edo ez dakit. Baina, azaldu genuen bere momentuan, eta orain azalden dugu berriz, murrizketa dakatenok aldute eskatu telelana. Baizik eta proporcionalki bere jornada bat proporcionalmente a su jornada reducida.
y lo único que tiene que cumplir una serie de exigencias como ponen en la ordenanza, sin más, pero poder sí que lo pueden pedir. Nik uste dut argi dagoela azalduta dago, eta nik uste dut bozkatu behar degula. Eta horrea idoia zoazoin. Udal batzari proposatzen zaio honako erabaki hauek hartu ditzan. Lehenengoa Urnietako udal langileentzat elelanaren erreglamenduari hasierako onarpena ematea. Bigarrena, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita, espedientea jendaurreko informazio aldian jartzea 30 lanegunez. Interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak deritzoten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Eta hirugarrena, jendaurreko informazio aldia igaro ondoren, ez balitza aurkeztu reklamaziorik edo harrik, behin betiko onartutzat joko da, aipatutako araudiren aldaketa erabaki berririk hartzeko beharri gabe. Aldeko bozkak? Kontra barkatu, abstentzioa? Eskerrik asko. Zazpigarren puntuan dakagu elkarten etxea taberna ustaitzeko kontratazio espedientean hartzea. Badakizu orain elkarten etxean taberna badakola, eramaten dutena kontratua ondarrean dakate, baina bere kabuz utzi nahi dute, orduan plantentzen dute urte bukaeran ustea taberna. Orduan beste pertson bat edo beste enpresa bat edukitzeko urrengo urterako hasten geha prozesuarekin. Aldaketa nabarmena izango zen, nik uste dut, kontratua orain izango dela 3 urte, gehi bat. Orduan 6 urte gehienak. Eta gero igo da pixka bat la kuota o la kuota o el mes, el alquilerra, bai. Hau landu genuen antolakuntzan, ala ere nahi bezu zerbait azaltzeko, gure posizioan azaltzeko, ez euken zerbait esateko puntu honetan? Bai, dokumentazioa goien aztu zait, baino aipamen bat egitea puntuazioan euskeraz 60 puntu ematen dia kalkuloa egiterakoan egindan ofertarekin eta gaztelerazkoan 50 puntukin biderkatzen da. Hor uste dugu 60 puntukoa dala, 60 puntu banatzen dialako, baino azalpenak ematen dian dokumentazioetan, bietan bai euskeraz eta bai erderaz 50 jartzen du ere. Orduan, duda sartzen zaigu euskerazkoa edo gaztelerazkoa dan balioduna. Gure ustez euskerazkoa da. Eta gero modifikazio bat ustez hizkuntzarekin edo modifikazio bat zehola puntuazioan, 5 puntu zeuden 15 puntu zeuzkan C batak, baino B bat, hori B2 jartzen du berriro, jartzen du B bat, B2, eta hori ez dakite modifikatu dan, edo ez dan modifikatu, kontuan izateko, modifikatzeko dagoela. Eta bestalde, hor, eskatzen da, lanean arituko danari eskatzen zaio, aportatu behar dula, euskerazko B bat, B2 edo C bata. Claro, aurkezten danak azaltzeko aukera eukiko du, baina nola ez dakin, berak hartuko dun, ze langile erabiliko du, hartzen balima du. Orduan, zenek eskatu behar du aurkezten danak, edo daukan langileak ulertu daiteke, berak hartzen duen langileak izan behar dula dokumentazio hori, pixkate dudan gelditzen dalako aipatzen dut. Beste gauza bat banekan, baina nahiz oatzen nahi. Argitzen duzu mesedez idoia. Langileak eduki behar du, eta hasieran bakarrik konpromesu aurkeztu behar dute. Gero eslependun suertatzen baldin badia, orduan ziurtatu egin behar dute, langilea jendaurrean dagoen pertsona horrek gaitasun hori daukala, eskatzen den gaitasuna. Orduan, ulertzen dut gero ziurtatuko baluke, ez lukela arazorik eukiko. Urtzen ez zerbait izateko puntu ez.
Ez dakit, bai egia da, zuzenketa batzuk egin behar ditugu hizkuntzaren edo, zuzen dezu bezala B1, B2 eta odina, horiek egingo ditugu, eta horrea, ez da? Bai. Eta ez beste galderatxo bat, hemen 30.000-euneko plazoa daukate. Abuztua kontatzen da ere, ze hau pentsatzen dut bihar ateratzen balima da, eta abuztua kontatzen badu, abuztuan arazoak eduki ditzazkete dokumentazio batzekin, deukakin edo, bai, ez dakit hori aurkeztu, 30.000 horiek abuztuan. Bai, hori kontutan izan da, bihar ez dateako, agortuko dugu epea, behin erabaki hartu eta publikatzeko kontratazio profilean, bai, eta hori kontutan hartu da, Txanda nahi dezue, Erme? Ez, bigarren txanda nahi zuer? Orduan idoia ez bazen importa, eta kitamina irakurri. Osoko bilkurari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Alde batetik, kontratazio espedientea onartzea eta bestetik esleipen prozedurari hasiera eman, modu ohikoan izapidetuta eta prozedura irekia erabilita, ondorengo kontratuarena. Elkarteen etxeko tabernaren ustiaketan. Bigarrena, txosten honetan aipatutako kontratua arautzen duen administrazio aginte partikulardunen irizpideak eta baldintza teknikoen agiriak onartzea. Hirugarrena, kontratazioaren iragarkia kontratatzailearen profilean argitaratzea, interesdunek 30 egun naturaleko epearen barruan beren proposamenak aurkeztu ahal izan ditzaten. Laugarrena, kontratatzaileen profilean memoria justifikagarria eta kontratazio arautuko duten oinarriak argitaratzea. Eta bosgarrena, akordio hau idazkaritza eta kontu hartzailetza sailei jakinaraztea dagokion ondoriotarako. Aldeko bozkak. Hau batez, eskerrik asko. 8. puntuan dakagu kreditu aldatzeko espedientea onartzea. Hau antolakuntza jorratu genuen, azkenean da, beti urtero egiten dugu, ekainean, uztaian, errepaso bat, eta segun ze prebizioa daude, egiten ditugu mugimendu batzuk kuadratzeko. Eta kasu honetan, partida ezberdina mugitzen ditugu, eta egiten ditugu aldaketak. Hau antolakuntza azaldu genuen, hala ere, bakoitzaren posizioa nahi behar dezu ezaldu, horrein da momentua, ez euken, ez da, agurtzen, ez da, orduan, edoia ez bazen importa. Osoko bilkurari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio, lehenengoa, kreditu transferentzia bidez, kredituak aldatzeko espedientea onartzea, espedientea 2026 akal 000 zenbakiarekin identifikatuko da. Eta horretarako egindako proposamenean zerrendatuko da udal honetan indarrean dagoen aurrekontuari eragiten diona eta azaldutako taularen arabera. Bigarrena, egintza hori irmoa eta beterazlea denez, eta geroko izapiderik egin beharrez denez, bidezkoa da funtsetan esku hartzeko zerbitzuek kontabilitatean jasotzea gastuetan eta sarreretan onartutako aldaketa bere halako ondorioekin. Eta hirugarrena, erabaki hau kontu hartzailetza sailari helaraztea dagozkion ondorioak izan ditzan. Eskerrik asko dira. Aldeko bozkak, kontrak, abstentzioak, eskerrik asko. 9. puntuan dakagu urgentzia sartu duguna, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko langileen 2007 urteko jaiegunen egutegiko tokiko jaiegunak. Kasu honetan proposatzen da San Miguel jaiegunaren onarpena. Azaldu bezala, urtero izendatu behar ditugu egunak hartzen ditugu festibo bezala, orduan, beti da San Migueleko eguna. Hala ere, ematen digute hilabete bat onartzeko, orduan abuztua erdian dago, orduan pasatzen dugu gaur urgentziaz. Hau da, ez dakit, zerbait esateko puntu hone buruz, ez da, orduan idoia, ez importa. Osoko bilkurari honako erabaki hau hartu dezan proposatzen zaio. Lehenengoa, ja da hartu da, puntu hau gai zerrendan sartzea berrestea, 9. puntu bezala. Bigarrena, Urnietako udalerriko tokiko jaitzat irailaren 29 San Miguel eguna proposatzea 2027 garren urterako, eta hirugarrena erabakia Eusko Jaurlaritzako ekonomia, lan eta enplegu sailari jakinaraztea. Eskerrik asko. Aldeko bozkak,
hau batez, eskerrik asko. 10. puntuan galderak eta eskariak, Herme PSeko zerbait, euken zerbait galdetzeko ez agurtzen ez da. Orduan, honekin bukatzen dugu gaurko udalbatza, eskerrik asko denoi eta oporragunak izan.